Juanan, gurasoek eta Osaba Izebek askotan aipatu izan digute atotxan egoten zen giroa. Hori, sekulako dela eta ez dagoela hori berdintzerik. Ez dago, ez. Ez da mito bat. Oin zelai berria egingo dute hemen eta gertuago egingo da dena, baina han sortzen zen giro hura oso zaila da. Bertan zegoen dena, gero ja bailak eta ipini zituzten, eta iruditzen zait horrek dana galdu zuela, baina... Giro eta espiritu hori beraz, berreskuratzerik ez dago. Berreskuratzea beti goten da zerbait, ez? Bueno, guk galdera hori sebera egin dugu kalean. Hau etxek erantzuna. Zu erreal zarea, Zara. Bai, bihotzez. Koloreak edo Koloreak sentimentua. dira, eta sentimentuk, eta dena. Nahi ba, ez du, kamiseta jantzi? Ez. Ze moduz ari da, orain? Bueno, a ver, mejoratzea dauka. Agian nahiago duzu, 80. hamarkadako real ura. Satrustegi, Zamora... Osabak eta son izan du jate, adibidez atotxeko giroa, hoi zuharria izatzela. Eta parate ginegu, bueno, emozioa baia negargarri. Bai, Que orduko Real Atleti Reala ziren aberri egun bat. Honek irosi, nahi honek egin, dano ginen euskalduna. Zu ze taldetakoa zara? Errealekoa. Eta zu? Atleti. Eta nola eramaten zarete lagun bezala? Lagun bezala ondo, baina gero igual derbin baten pikea badau. Nik argazia erakutsiko dizut, kromo hau, badakizu nor den. Nor da? Eta zer esan zenezake Arkonadari buruz? Espainiko parte politena. Iribar bezalako igual ez, baina ona. Kortabarriak, Iribarrekin batera, ikurrina atera zuen. Bertan egon zineten. Bai, horixe. Bai, Juanan, Larrañaga. Larrañaga, bere bai, defensa ona. Bai. Bai, markatzegi ona. Azpeitiarra, oso pertsona ona, eta bueno, futbolista bezala, ere bai, partidu bestak izpila, 500, no lareun baino gehiago. Wikipedia baino informazio gehiago ematen didazu. Ze faltatzen zaio, gaurko errealari, 80. hamarkadako errealura izateko. Aktitudea. Reala orduko sasoiatan 10 bederatzi ziren bertukoa. Ez que ganera kampeoia nogaz izen da, eneko jenteaz. Jugadore horiek, eta Etxeko joalariak, eta espiritu. Hala, izango da beraz, Izango da. Nola famatzen duten denek, Bai. Garai hura. Dena lotzen da, ez? Garaipenak, ligak irabazi, dena lotzen da horrekin. Zelaia ere txikia. Goxoagoa, bilduagoa. Goxoagoa, baina zatarra bezalakoa. Itxusia zan zelaia. Eta gero hor poste celebratu. Zelaia baino gehiago inguruak eta hori. Hori da. Oso itxusia. Deialdi egingo dugu beraz, ea anoetan atotxako giro hura berdintzeko indarrik. Nik usten dut, denak eskatzen zuten zelaia, denak armailak gertuago egotea eta hori oin egite balima da, iruditzen zait giro hori sortzea badagoela.